John Brown. Indio txiki bat zen, John Brown. Ai ama, zenek ez du txikitan, indioetara jolastu. Gure gaurko gonbidatuak asko irakurtzezun indioi buruz txikitan. Eta gaur egun ikusiko duzue, artista bat inda dago. Martin, hau! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Martin, ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, hemen, prestatuta. Eskerrik asko hiri. Bueno, hemen nebilen, lumakin, hemen jarrita. Bakit indioak asko gustatzen zaizkizula, ezta? Bai. Nondik etorri zaizu hori? Dena horrela hasi zen. Liburu batekin, hasi nintzen beraien bizitza, beraien arma, beraien arropa ikusten, eta maitemendu da nago da indikan. Bai, eta indioak eta txorillak asko gustatzen zaizkizu, ezta? Karo, hori gero etorri zen. Hasi nintzen beraien gauzak egiten, eta horretarako lumak behar nituen, eta hasi nintzen lumak biltzen, eta luma horiekin egiten nintzen nire arma, nire arropa, nire dena, eta gero txoriak etorri zen. Zerrena dek luma hau, ekarri dekena? Ontzuria. Ontzuria na, Ze dotoria dan, Joder, kristona. Eta ze galdi isila dakaen, Ostras, bai. Arrapagari hona dira, gauen ibiltzen dira, eta eharra da, ez dula soinuik ateatzen, Bai, kristona. Martin, natura argazkilaria da, zehazki guain egaztikin abil, ezta? Horrek argazki bat oso dotoria, ezta? Bai. Ze arrano dekori? Arrano beltza, emea. Arrano beltza, emea, Oso kristona da. Oso handia, eta hor beraren paisaian, kristona, bai. Bueno, ikusiko dugu zertan ibiltzen dan, asko erakutsiko dugu, eta zukalden zemuz moldatzea iz? Ikusiko dugu, a ber. Ikusiko dugu? Bantxe gatoz, ehundoko arroza ingo dugu. Bueno, lagunak eta Martin, garatuko izuet pausuz pausu, nondik nuebilko gehan, arroza biteko garaian, da gero osagarri bat jarriko jo ikusiko zue. Itxaso eta mendikua. Hemen ingo deuna da, lehendabizi, tipulina, baratzurila, ondo goxatuko deu, sartaian, behin goxatu deunian, tomatia raiatuta botako jo, tomate lehorrare bai puxketetan, eta gehituko jouna da, alberginia, baina alberginia lehendabizi labian erreko deu. Behin erreta da honian, gero mamilateako deu, bertara botako deu, eta hori, ingo deuna da, gehitu ardo txurila, hemen dakau, modena ospina, goxo puntu hori emango dio, eta gero albaka sartuko jo, baitare oreganua, eta bukatzeko arroza, lau buelta eman, salda eta goxatzen utziko dugu. Hoi, bukatuta da honian, ingo deuna da bukaeran, gazta pixkatekin krematu, platera aratu baino lehenu. Platerian jartzen deunean, ingo dio geho gainean, gehitu hemen, txipiroiakin eta irugilarrakin indako salteatu bat, ingo deuna da baratzuria pixka gorritu, bertan irugilarra eta txibilak dena ondo moztuta salteatu, eta sartai ateatzen deunean zutatikan, berta, feta laukitxotan botako deu sesamo pixkat, eta hori ingo deuna da plateraratu arroz azpin, eta horren multzo txiki bat erdian. Ados? Gio, banderatxo jarri berdio, perexila. Vale? Venga, ba. Venga, hau esan da martxan jarriko beha. Beitu, hemendikan adidez berko ditut. Honeako, 3 baratzuriale, eta honeako beste pare bat. Osea, 5 baratzuriale atea. Vale? Eta nik hemen ingo etena da, beitu. Laben, hobeto erretzeko alberginia, iten diouna da, beitu, hartu labanatxo bat, o jostorratza potolo bat edo zehorbait, eta zulotxo batzuk iteizkio. Zergatikan, hola berua erresago sartze zaio barruan. Iten dugu horrela olio tanto bat botatze jo, gatza pixkat, eta labea sartzen dugu, bale? Beste gabe. Venga. Eta honekin batean mingaina ematen jumerraiz, Bale, Martens? Kontatu iguk, badakit guantxe erakusketa bat eukidezula, ezta? Hori da, hori gona izatarian, arrazki batzuk konpartitzen jendearekin, eta oso posik. Zer argazki izan dira, zerrena? Bira, egin nuen proiektu bat, orain dela urte batzuk,
egon nintzen 3 urte arrano beltz bikote bat jarraitzen. 3 Pobes- urte? 3 urte. Bai, Ona, asko. ona, Bai. ona. Bai. Eta hor Pobesen, gazteizetik Bai. oso hurbil. Eta hor egon nintzen 3 urte bisitatzen leku konkreto bat, bikote hau ezagutzeko, argazki egiteko, eta beraien bizita bizkat ezagutzeko. Eta 3 urte bertan zaudela, hauek ez duen migratzen? Bertakoak dira? Bai. Autotono esaten dian Arrano beltza bai. Arrano beltza bai, Bai, geratzen da hemen peninsulan bai. Beste luku batzuetan bai egiten dituzte Migrazio txiki batzuk. Hori da, bai. Elikaduran bila, pentsatzen dut ibiliko Hori da, dira, ez da? bai, hori da. Eta, hauek usuak bezala dira, bikote bat harrapatzen dutela eta bizitza guztia bikote berdinakin, edo... Bai, normalean bai. Edo juten dira bikote desberdinak eukitzen, Ez, normalean ez, Eta kuriosua da, egaztiena, ez da? Bai. Baina ez, beraiek, juntaten dira eta hor betirako. Batzutan gertatzen dira gauzak. Alargun gelditzen basea, oso ze gertatzen bada, beste baten bila jungo Hori dira, da, ez da? etortzen da beste bat eta bai. Zenbat urte bizi dira arrano beltzak? A ber, normalean... Egaztiak normalean nahiko longeboak izaten dira, ez da? Bai, arrano beltza, bueno, naturan ez dakit orain, baino 20 urte... Azte naiz? Bai, ekin, mingaina eta tala nahi, bai. Bai, 20 urte edo. 20 urte edo bai bizi dira. Bai. Zu badakizu, zuk aztertu zenitun edo jarraitu zenitun arrano beltza hauek ze edadekoa zian? Ez dakit gaztek zian, helduak... Gutxi gora bera, bai. Arra zen 20 urte edo gehiago. Bai. Zukan. Bai. Eta emea 7-8. Vale. Orain dauka bizkat gehiago, baino bai. Bikain. Bai. Eta zergatik aukeratu zenun arrano beltza? Dala, Águila Real, ez da? Hori da, no? bai. Vale. Bai. Hori da. Bueno, a ber, txikitatik gustatu egin zait, espezie hau. Bai. Eta gero ezagutu nuen, jaiz bat. Da bakarra hemen Euskal Herrian, dakagu jaiz bat ikusteko edo observatzeko arrano beltza, eta hago hor Pobesen. Eta hori esker, hasi nintzen bizitatzen, lehenengo pixkat arrazki egiteko, baino denborarekin hasi nintzen hor engantzatzen, eta 3 urte hon nintzen hor, esan dut bezala, bizitatzen leku hau. Jai horretatik amoitu gabe? Jaiak, jakiteko jendeak, dia, izkutalekuak, non sartzen dian gizakiak bertan, bere argazki makinakin, baizik eta bakarrik ikusteko ere bai askotan, eta leku txiki-txikiak izaten dira, ondo kamuflatuak, ez da? Eta hor barruan sartzen zeate, eta zenbat ordu pasa dituzu 3 urte hauetan hor barruan? Jaidean barruan, asko. Asko, ez da? Ere bai kanpoan, Kanpoan bai, bai. Ikusteko beraien portaerak eta hori, jaiz barruan oso interesgarria da, baino gero kanpotikan, Moitu inbihartzea ere, bai. Claro, hori da. Eta, zue ontzean, jai horretan, adibidez, izkutaleku hori, zer da, naturala da, o zuek kudeatutakoa da, edo nola da? Ez, kudeatzen du Joseba Markinez, hor dauka ekoturismo proiektu bat Pobesen, eta dauka etxe bat, jendea hor juten da egun batzuk pasatzera. Usten deti historias abokado zen nian dikan ibili naizela, Ah, bai? Bai. Sonatzen dit, bai. Eta, adibidez, hori berak prestatutakoak dira orduan, ez da? Claro, hori da, kontrolatuta dago, permiso batzuk behar dituzu horrelako leku bat ukitzeko, eta hemen Euskal Herrian da kuriosoa da bakarra beste leku batzuetan badaude, Nafarroan, edo Madriden, edo Murtzian, baina hemen Euskal Herrian bakarra da. Bakarra. Hori. Ni bai ikusi izan ditut adibidez bai, nola da, Bizkaian, daola zentro bat, ez da, gaztiak ikusteko migrazioan eta etortzen dianian, dala Urdaibaien bertan, Urdaibaien center, ez da, eta horrek bai badazkai jai desberdinak edo olakoak prestatuta, ez da? Bai. Hemen ere bai, Txingudiko uretan ere bai, no? Ere bai badaude. Badaude baten bat ere bai, ez da? Hori da gehiago igual observatorio bezala. Vale. Eta migrazioak eta harrapatzeko gehiago, ez da? Hori da. Eta aurrelako jaiz hauetan, normalean jartzen dugu edo haragia edo ura, animaleak etortzeko. Etorri gertu egon, da argazki bikainak ateatzeko eta olakoak, ez da? Hori da. Niretzako izan da, kriston lekua oso berezia, ze azkenean hori esker bazin nintzen proiektu hau. Lehenengo etapa izan zen pixkat jaidean, ez? Eta gero ja
hasi nintzen interesatzen beraien bizitzari buruz, eta hasi nintzen rutak egiten, beraien paisaietik, eta bueno, hori... Adibidez, pobesen dauden hauek, zenbat lur saia harrapatzen dute, zenbat mendikateo, nondikan noa ibiltzen dira? A ber, normalean aldatzen da, baino beraien lurraldean nahiko handia da, bale? Eta normalean mugitzen dira leku... Eremu txikitan. Bai, normalean bai. Batzuta egiten dute kriston bueltak eta hori, baina normalean dia de hábitos, así, bai. Vale. Eta asuntua, betu, hau ingo deuna da. Arrozantzako hau hartuko dut. Vale. Eta beste hauek hemen gelditu dena txiki ingo zu. Vale. Hauek hemen utzi eta hau hemen organiko botako dugu, bale? Venga. Eta hori txiki utzi, gero ontzi baten utziko dugu, gero salteatzeko, bai irugilarra eta baita ere txipiroiak. Vale. Eta zesan behar nizun, adibidez, zure erakusketa hortan, argazkiak erakutsi dituzu, baina ere, bai esplikatzen dezuz beren bizitza, beraien ohiturak edo nondik noakoak? Claro, a ber, azkenean erakusketan, bueno, nire helburua pixka da, konpartitzea jendearekin, pixka daukaguna gure etxean parean, ze Gasteizetik, 5 minutura dago hor pobes, leku hau, eta pixka hori da, batzutan juten geha oso urrun, kriston bidaiak egitera, eta batzutan gure etxe parean horrelako gauza daude. Eta ez dakigu, Orduan, bueno, hori pixkat nire helburua, eta argazkietan, bai, da pixka bat kontatzen den nire historioa, beraiekin, beraien bizitza, eta pixkat, ikusten dut beraien paisaia nola da, eta hori da pixka bat. Zertaz konturatu zea, etzen una ezagutzen, o zerbait harrapatu dezu guendikan bertakoak ez genikena, o ez dakite zerbait ohituraen bat, o elikadura arraroen bat, edo... Zertaz elikatzen dira hauek adibidez? Erbiak eta pausoak. Bai, jaten dute asko. A ber, gero bai, untxien bat harrapatzen bai, oio bat harrapatzen bai. Bai, dena. Vale. Bai, estudio bat egiten ari dira beraien kabian. Bai. Beraien, bueno, elikadura nola den eta jakiteko. Eta jartzen dute kamera bat kabian. Bai. Eta hori, argazkietan agertzen dira batez ere erbiak, pausoak, eta gero bai, azeriak, denetatik. Denetatik, bai. Zenbat pixatzeu, zenbateko, zera da, arrano hundiena, ez da? Bai, hori da. Zenbat pixatzeu? A ber, arrak dira pixkate txikiagoak. Bai. Eta emeak handiagoan, nire ustez, egoten dira 3-5 kilo, hor dago, orain ez dakite segurazki, baino 3-5 kilo nire ustez hor dago. Eta 3-5 kilo tartian daude, eta igual eramaten du txintxilika erbi bat pisateuna beha bezain beste, ez da? Edo gehiago. Bai, eta batzutan hartzen dute orkatzak ere, bai. Orkatzen bate, bai, orduan. Bai, kriston animalia da, bai. Oso importantea gure lurraldean, oso importantea. Zein da bere eginkizuna, adibidez gure lurraldean? Hor esaten duen bezala, ez da azkenian animali bakoitzak dakau bere eginkizuna, gizakia pasatzen nahi da bere eginkizunetik, baina hor bai dela garrantzitsua oreka bat izateko animali guztiena, ez da? Claro, bai, beti esaten dut, beraien papera oso importantea da, azkenean, hori, eiza egiten dute, moldeatzen dute paisaia, eta esan dut bezala, oso importantea dira, eta horretarako behar dugu pixka bat kontzientzia, ezagutzea pixka bat beraien arazoak, eta, bueno, saiatu... Zein izan dira? Bai. Beraien arazoak adibidez? Adibidez, igual, bikote bat daka lurralde batean beraren etzea, eta batean jartzen dute molino batzuk, edo... Obasuak imatzen dute landaketa bat iteko, eta orduan beraien ekosistema izorratu iten da, ez da? Horrelako zerbait, eta gero, bai, hori, molinoak, tendido elektriko hauek, eta horrelako gauza, beti, bai. Bai, oztopoak dira behaien. Hori da, bai. Bikain. Zenbat nolako arrano daude hemen, Euskal Herrian? Desente daude? A ber, Euskal Herrian... Galzorian dao, nola dao? Ne ustez daude, zeia, bueno ez, faltada bat, ez? Oain, faltada bat Euskal Herrian, ne ustez, bat. Agila imperial ezakite Euskal Herrian, ezakit nola esaten da. Eta hori, orduan, ja, desagertu dinda hemen, dikan? Ez, hemen Euskal Herrian batzutan ikusten dugu, Araban adibidez, baino bakarri pasatzen.
Vale. Ez dakate territorio Finko bezala. bat. Hori da. Baina Hori da. adibidez, narrano beltza asko daude, nahikoa dago, galtzorian dago edo nola dago? Ba, arrano beltza Euskal Herrian azkeneko hori estudioak, ne ustez daude 14 o 16 bikote. Vale. Eta gehiena gutxi daude... da, asko da hori edo... Bueno, ondo dago. Ondo Osea, dago. azkenean dena daude Araban. Vale. Gipuzkoan dakagu, orain dela 2 urte, ne ustez, aurkitu zuten lehenengo bikotea, Bai. egiten beraien kabia eta dena, pinu batean, eta baina dena beste partea Araban dago. Vale. Eta, Bai. esaten desuna, hauek zeoten dira, paretetan, harritan gelditzen dira, edo gehiago pinu baten, zuaitzetan, nun egiten dute behen kabiak? Normalen kabiak hori arroketan. Arroketan. Bai, behar dute arrokat. Baina batzutan, adibidez, hau, Gipuzkoako bikotea, hau, hori, arbol batean egin zuen kabia. Osa, que, bueno, bai. Zenbat umaldi eukitzen ditu, adibidez? Zenbat arrauz jartzen ditu eta zenbat ume hasten ditu udaberri batian edo? A ber, normalean juten da igual arrautz bat edo lau, hor gutxi gora bera, hor dago, Bai. baina normalean ateratzen dira bat edo bi. Bat edo bi. Bai, Vale. batzutan hiru, batzutan lau, baina normalean Ja. ez. Normala da bat, bi, edo batzutan ez errez. Claro, Pasatzen claro, según se da gertatzen denboraldia da, edo. eta ez dute Umerik atea. hori da. Bai. Bueno, hemen ikusi zuen bezala, lehendabiziko urratzain deu, hemen pixa goxatu deu baratzuria, tipulina bota deu, golpe pare bat, eta guain tomatia botako deu, murrizten utziko deu, eta gero botako ditugu gainuntzeko osagaiak. Baina lehendabizingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Venga. Betu, hau nagozu hemen utzi? Venga. Bai? Bale, oso ondo, hori gero bukaeran erabiliko deurako, eta bitarten ingo deuna da, sabora jatetxera jungo gea, eta bertan prestatu beste arroza bat, ebai egundokua. Oazen ikastea. Eguardion, Joseba. Ongi etorri Saborara, hemen gaude Fernando, Gema eta Liz. Hauek dira Saboraren nagusiak eta nia Itziber naiz. Aurkeztuko dizuegu orain gure proiektua, goazen barrura. Sabora uztailan ireki zen, eta beren atzian 3 senide bazkideak daude. Sabora jatetxe bat da, eta ere bai badauka taberna eta koktelak ere bai eskaintzen ditu. Jatetxearen berezitasunak arrozak dira. Aukera zabala daukagu. Kartan ikusi dezakezue 8 aukera desberdinak. Adibidez, arroza beltza olagarro errearekin. Kartan ere badauzkate beste mota platerrak. Adibidez, hamburguesak. Taberna ere bai badauka eta tabernan daukagu pintxo beroak eta pintxo hotzak. Pintxoko hotzak daude barran jarritak eta pintxo beroak momentuz egiten dira. Adibidez, foie oso gozua, konpota errearekin. Beste gauza da koktelak. Bai jatetxean eta bai tabernan eskaintza handia daukagu kotelena. Eta koktelero bat daukagu eta egiten duna da koktel berezi batzuk gure arrozekin ondo maridatzeko. Orain sukaldera pasatuko gea eta Fernandorekin prestatuko dugu plater berezi bat. Eta orain prestatuko dugu arroza labean, Tolosako odolkiekin eta lepape iberikoarekin. Errezeta hau aukeratu dugu Fernandoren amona egiten zuen errezeta tipikoa da eta Fernandok moldatu du. Errezeta hau egiteko hasiko gea salda egiten. Salda egiteko lehenengo zankarroia labean markatuko dugu 2 minutu gutxi gora bera. Zankarroia lapikoan sartzen dugu eta gero gehitzen dugu azenaioa, porrua eta tipula. Gero, ura botatzen dugu eta egosten dugu 15 minutu gutxi gora bera eta espuma kentzen diogu. Eta gero, garbantzuak gehitzen ditugu eta gero ja lagatzen dugu egosten 4 ordu. Bigarren elaborazioa bresa izango da eta bresa egiteko lehenengoz piper berde, piper gorri,
eta tipula moztu behar ditugu. Eta gero, inorari hasia kendu behar ditugu eta hidratatu behar dugu. Moztu ditugun barazkiak potxatzen ditugu lapikoan eta gero inora gehitzen dugu. Dana hau suestitu egiten da eta gero tomate frijitua botatzen dugu. Hau dana suestitzen ditugu berriro eta azkenian dana birrindu egiten dugu. Bresa egina dago eta orain jungo gea 3. pasua egitera, patata panaderoak. Patata safretan mozten ditugu eta tipula julianan mozten ditugu ere bai. Gero gehitzen ditugu ardo txuria, olioa eta gatza. Eta sartzen dugu labean 180 gradon 35 minutu. Hasten gara 4. pasukin, lepape iberikoa egitea. Lehenengoz egin behar duguna da lepape garbitzea, zeren eta erosten dugunean ezikina etortzen da eta iarekin. Ondoren, utzean ontziratzen dugu lepapea. Eta orain, temperatura basuan egiten dugu 70 grado 9 orduz. Eta orain, arrozarekin hasiko gara. Lehenengoz, egin behar duguna da odolkia eta luma iberikoa paella ontzian markatu. Gero ateratzen dugu eta gero gehitzen dugu arroza, bresa eta luma iberikoa ere bai. Eta dena nahasten dugu. Gero ja salda botatzen dugu eta berriro dana nahasten dugu. Lagatzen dugu egosten eta itxoiten dugu pizkat lehortzeko. Lehortuzta gero gehitzen dugu gauz guztiak. Odolkia, garbantzuak, patatak eta baratzuria. Hau dana eginda dagoenean, sartzen dugu labean 180 grado 8 minutu. Errezeta hau oso luzea da. Orduan, egin dezakezue etxean daukazuen saldarekin edo barazkiarekin. Eta orain, labetik ateratzen dugu, lepape mozten dugu eta gainetik botatzen dugu. Eta horrela ja daukagu ja gure platerra, listo. Bueno, Joseba, hemen dago paella. Badakizu, hemen gaude Errenterian, Saboran, eta nahi duzun arte. Ondo segi eta agur! Agur! Aupa bikote, hoi da itxura, Induen arroza, eharra, Gu saiatuko gea zuena bezain hona egiten, Saiatu baintza saiatuko gea. Kariño jarriko zego, ez da? A ver. Saiatuko gea. Bueno, hemen indeuna da, baikizu telebistan pixa magia iteula, eta atea deuna da, Albertina ja erreta, bale? Orduan, honei mamila ateako jok, bale, Martin? Bale. Horrei mamila ateatzeko, hemen jartzek, erditik amostek, eta behin irikitzeken nian, treki, mamila ateatzen gute, eta gero txikituko deu, eta honea gehituko deu, bale? Gio, nik inberdetena da, txipiroia garbitu. Txipiroia garbitu, txikitu, gero salteatzeko, gainuntzeko osagaiekin. Venga, hoi zure kontu. Horrela ez? Eta honeko, bai, ezin jobe. Askotan bitu, mamila ateatzeko, hobeto juten da goiara bat. Iriki ondo guztiz, bitanin, eta honekin in, bestela bastutan labanekin hastea eta sala puska hoite zaio. Bai. Bueno, bakite, esku artian dakazula bizitza proiektua, Life Project, ezta? Life, ondo esan aldet, inglesez ikasten nago, ondo. Zertan datza honek, zehazki? Ba, bira, proiektu hau, hasi zen arranoen proiektu eta gero. Bai. Eta proiektu hau, bueno, egiten ari naiz Burgosen, iparraldean. Bai. Nire familia horre etxe txiki bat dakagu. Eta, bueno, proiektua... Ontxo bilagutea ize bai, hor ontxoak eta honak batean zitek ez da? Vale. Bueno, zertan datza zehazki proiektu? Handakazu etxetxo bat, eta etxian bertan dinten dezu edo... Ba, oso hurbil, hortikan, hurbil. Eta proiektu daka 4 hanka. Lehenenko hankan, bueno, nire, reflexio bat egiten ari naiz, hori, pixkat jasangarriagoa izateko, eta nire baratza daukat, mozten dute egurra, negua pasatzeko, eta, bueno, hori da pixkat proiektuaren basea. Oinarria, ados. Hori da. Ados. Eta, orduan, zeiten dezu zehazki, zure bizimodua zukatea aurrean, onola da? Baratzan, zelan datzen dezu adibidez baratzia? Denetatik, patata, kipula, dena. Bai, eta hortik, eta hori da pixkat, nire pasioa ere bai, ze gustatzen zait, horregatik egiten dut, eta hori da proiektuaren basea. Eta gero,
egiten ari naiz bi estudio zientifiko bezala, eta egiten ari naiz katamotzez, basakatuarekin, Bai? eta gero beste estudio bat mirot zuria eta urdinarekin. Jo, Eta hor nago sartuta, bolondrez bezala, baina, bueno, zientzia egiten. Hor, bai. Ze ona. Eta gero, azkeneko hanka, da konpartitzea jendearekin, nire bizipenak hor, nola bizitzen dut hor bakarrik Burgosen herri batean, nola egiten dut baratza eta hori, eta gero nola egiten ditut estudio hauen, nola egiten dut argazkia, bideoa, eta konpartitzea, eta, bueno... Eta, noiztik zabiltza historio honekin, zenba denbora zuaz ja hor? Proiektu honekin, ja, nabiltza, 3 urte. 3 urte, ja. Bai, Vale. eta hau da, osea... Luzeako? Bai, bakarrik hasi da, así que... Eta, zesan behar nizun, adibidez, esaten dezuna, bertan, ikusten dezu jendeai erakuste jozu nola bizizea, egiten dezun, gero esan dezu, aztertzen ari zialak basakatua, ez da? Hori da. Vale? Bai. Nola aztertzen dezu, egiten dezu, nola? Bere bai, zei bezala, arranuei bezala, jarraipena egiten diozu, zure jaiak prestatzen dituzu, o nola egiten dezu? Kasu honetan... Hau txikitu horrela. Bale, bai. honekin? Edo ondillakin, ezunakin, Vale. hobeto moldatzen zeanakin. Bale. Bira, basakatuarekin, hasi nintzen, nire kabuz egiten, kamera trampa batzuekin. Bai. Kamera trampa hauek, jartzen ditugu hor arbol batean, basoan edo horrela, eta mugimenduarekin, jartzen dira Martxan. hori da, martxan, argazkiak egiten eta bideo. Eta hasi nintzen, harrapatzen basakatu batzuk. Vale. Eta, azkenean bizitza, deikiatzen bazara zure pasiora, ez? Gauzak etortzen dira. Eta jarri nintzen kontaktuan Emilio Birgosekin. Vale. Eta, mutilia, kriston esperientzarekin. Dago egiten, bera koordinatzailea da, eta egiten ari gara, beste pertsona nago hor proiektuan, egiten ari gara sondeo nazional de Gato Montes. Eta lehenengoa. Eta, estudio honetan, proiektu honetan, bolondresekin, hemen peninsulatik egiten ditugu bloke batzuk. Eta bloke hauetan jartzen ditugu, nola? 12 kamera, kamera trampa, eta leku txiki batean, txiki, nahiko handi batean, hartzen ditugu datuak. Eta jakiteko pixka bat, zenbat daude, zenbat basakatu daude, eta nola dagoen beraren poblazioa, beraren Esaten arazoa. due, basakatua nahiko... Ez da hola inondo, leheno gaiozo dela, ez da hola nahiko... Horretarako da pixka bat sondeo... Guen txikitu tomate hauek, Vale. pixkat, bai. Eta horregatarako aizate, pixkat hau egiten, eta pixkat sustatzeko behaien... Jakiteko, bai. Bai, ze azkenean, estudio txikia badaude hortikan, baino horrela, zer handia hau bezala, onain arte, ez da egin. Orduan, aurrera horrekin, interesgarria, eta nago, hori, orain zientifiko bezala moldatzen, bai. Eta horrek, nola errapatzen dituk arraziak eta ateatzeko? Eta hori ere bai jateken jana jartzen dio, trampetan aurrian dagoela? Bira, basakatua pixkat, hori, hortik pasatzeko, jartzen dugu pis de lince, hor, justo aurrean, de lince iberiko, bai, eta orduan katua, tortzen da, eta... Markatzea, igual. Hori, markatzea. Orduan, kamara azten da arrazkia egiten, eta gero, basakatu bakoitza, daka beraren motak, beraren gauzak, eta identifikatzeko, erresagoa da. Claro, oza, gu dakaun bezala gure hemengo aztarna bakoitza berien ara, beraien... Hori da, bai. Azalakin, iliakin ikusten zuen zein dan, ez da? Hori da, bai. Ados. Eta beste galdera bat, txixa, nondikan ateatzen dezu, txixa, nondikan... Zentro batzuetan, hori, katamotza daude, ez dakite nola esan euskaraz, baino nola rekuperatzeko espezia, daude zentro batzuk, eta hor... Eta hor daude. Hor daude, eta orduan hartzen dugu pixa hortikan, baina orain ja aldatu dugu, eta orain hasi gara,
de gato domestiko. Pixa, bai, vale. Irabiltzen. Etxeko katuan pixa erabiltzen Hori da, zuet. bai. Eta beha eguten dira, behaien terrenua markatzea, esatu hemen beste norbait Hori da, ibili da, eta... bai. Vale. Eta, basakatua, zertaz elikatzea? Zegate horre normalen? Ba, normalean arratoiak. Arratoia Batez jarraitu. ere arratoiak. Baina gero, daude poblazio batzuk, hartzen dute asko erbia eta untzia. Untzia eta erbia. Bai. Baina hemen iparraldean arratoiak. Daude gehiago, ez dago hainbeste untzia eta erbia. Topuak ere bai igual, ez da? Bai, hori da. Batez ere hori. Ona. Bai. Eta, guain honekin, guain 3 urte zen dintun horrekin, guain 3 urte zoaz, beste zeo zerren bila zoaz, honekin noen denbora gehiago jarraitu. Ja, hemen geratzen naiz. Nire proiektu honetan geratzen naiz, bai. Momentuz bai. Eta luzeako izango da proiektu hau? Nire ustez bai. Vale. Albaen ere bizitza osoa. Bai, Bai, oso interesatuta nago pasakatuarekin eta gero mirotzekin. Eta nire ustez hori biliko naiz. Bikain. Eta esan dezun bezala, zure ekitaldiak otxarlako gauzak ematen dituzula, oen dela gutxi bat eukiezula, uste laizter beste badakazula. Bai. Ze kuriositatekin etortzen da jendia? Ze galdera iteitu? Ze nahi du jakin jendiak? Ba, a ber, azkenean proiektu hauek oso arraru bezala, azkenean... Frikiak etortzen dira, jende oso frikia da. Denetik. A ber, azkenean nahiko gaztea naiz, eta nire dirua, nire denbora jartzen dut honetan, bale? Eta ez nago unibertsitate batean, adibidez, horrekin ja jendea, ostra, naiz aber zer datzen da, ze kontatuko digu, eta hori. Eta ze izkaintzen dezu bertan, bai basakatuan bizitza, baina nik ez dakite bai da retiro bat bezala, area jun, zure txian loiteue, jan, bazkaldu, baratza, ze izkaintzen dezu zehazki? Ba, a ber, dago denetatik, dakat nire kurtsoak, eta hor kurtsoetan jendea apuntatzen da, eta igual 2 egun edo 3 egun hor egoten gara, nire pasioa, nire informazioa konpartitzen dut jendearekin, eta gero egiten dut, esan duzu bezala, nire txarla, nire gauzak, eta orain eukiko ditut irtera batzuk, pobesen, hor, eta jende etorriko da, eta hor aterako gara kanpora, eta, bueno, pixkat jendeari konpartitzeko pobeseko gauzak, sekretuak, eta hori da... Ze izaten da, egun bat, asteburu pasa, edo nola izaten da? Irtera batzuk, irtera hauek, bai. 3 ordu egongo dira jendea, egongo gade hor saiatzen animalek ikusten, paisaia pixkat irakurtzen, eta, bai, animatuta. Ona. Bai. Ona, Martin. Bueno, hemen ikusi, itzein da itzein, oinarri jain dio gure arrozai, betu ze itxura dakan, guain hola, azpikoa ondo harrapatu behar dugu, geldiuta hor harrapauta gelditzeko, maizik eta hola sekendu, eta guain ja arrozai huelta batzuk eman dizkiola, botako dugu salda, eta goxatzen utziko dugu. Vale, arrozan egiten dut, 15 minutuan. 5 minutu guain azkar emango jau, geho, 5 minutu mantxuago, azkenengo 5 minutuak azkar, eta gero reposo txiki batekin, krematuko dugu gaztakin, eta listo eukiko dugu. Ja martxan jarri dugu, gero hori saltatu behar dugu, baina lehen da bizikungo gea, lolina. Loli da gure lorezaina, eta gaurkoan, udaberrian sartzen nahi gea, eta ea zer akustigun. Guazen behana, hause garbitu, venga. Eguerdion, Loli zein argarate naiz eta udaberrian sartu gara egunak luzatzen hasi dire eta niretzat urtaroko garairik politena hauxe da. Zer ikusiko dugu gaur? Erakutsiko dizkizuet nola dauden nere kameliak, ezkaia eta zitegitako tomatiak. Goazen ikustera. Lehen esan dizueten bezala, begira ja ze tomate politiak dituten, ezkaiak usai goxua du eta kameliak batzuk loratzen, beste batzuk puntu-puntuan. Bueno, hasiko gara tomatiak. Nik tomate hauek sartu nituen aziteiko potixo txiki batzutan, ez dakit seguro, baina guain dela 6-7 bat aste.
aztegi barrenian, Eta jak variedadea dire, begira ja ze politak heldu diren. Hemen ez dakit egongo diren beste hilabete bat, 4-5 aste edo horrela, eta ja, hemendikan baratzera. Baratzean badakizue lurrari buelta eman, ongarria bota, goxatu, eta sartuko ditugu tomate jak variedade hau, eta gero badakizue betikoa ongarria, kontu zaber xomorrorikan baden eta bar, eta luzatu ala tutoria edo xiri bat edo makil bat entutoratu egiteko, bai? Orduan hori jak tomatiak. Zer gehiago? Kameliak. Kameliak ere puntxu-puntxua daude ja. Ikusi ze politiak heldu diren. Eta bueno, nik etxetikan ekarri ditut batzuk moztuak. Zertarako? Gaurkoan pentsatu dut. Itxian batzutan sorpresak izaten ditugu. Bazkaltzera heldu naiz edo afaltzera heldu naiz. Olako bandeja bat edo zeinek badu itxian. Eta zer egingo dugu hemen? Moztuko dugu eskaia pixka bat, hasiko naiz, dena dela. Eta badakit hortik ezin dela usaindu baino. Usaia da zoragarria. Orduan dut eskaia berdi alde batetik eta bestetikan eskaia orilla edo eskai limoia. Hau besterikan gabe, utziko dut pixka bat horrela, usaian gatikan. Oaindikan landare gazte berria da, eta pixka bat mozten badiogu, orduan gehiago zabalduko da, gehiago gizenduko da gure landaria. Begira, horrela batzuk utziko ditugu. Nik hemen eskaia dut, itxian baldin baduzue lavanda pixka bat edo romero pixka bat, baitare horrela utzi, besterik gabe, Eta nik ekarri ditut kamelia batzuk etxetikan, dira ze politiak diren, orduan begira. Holaxen bat utziko dugu, utzi, esterikan ez. Haure begira ze politia den, hortxen utziko dugu. Hau, bezeroak dendan esaten eta hori ez da roxa, ez, kamelia da. Kamelia badakizue gure etxian, bai tiestotan eta bai lurrian egiteko errexa da. Kameliak lurra, bai du bere lurra azido bat izaten du, eta kameliak dire edo udako azken loratzen direnak, edo udaberrian lehenengo loratzen direnak. Hori ja, segun egualdilaren nola den, hotz-hotza baldin bada, igual ja udaberria da, negu bukaera goxua baldin bada, loratzen dire. Orduan begira, idea da hausen, esterikan gabe. Kamelia batzuk horrela, eta eskaia usaiangatik. Pixka bat gehiago moztuko dugu. Horrela utziko dugu. Negua balitz ere, hemen badago kandela bat piztu eta uztia, baina bueno, udaberrien gade. Eta guk udaberria dela eta egingo dugu horrela. Begira ze politia friskito, loretan errexa eta merkea. Gaurkoan horrela bukatu dugu eskaiaren usai goxuarekin eta kameliaren edertasunarekin. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Hau paloli eta gora lore zaintza. Ze gauza txukunak ite dituzun eta beti zurekin ikasten gaude. Eskerrik asko. Gurian jarraitzeko, hau egon da hemen. Aurrena 5 minutu askar, gio 5 minutu mantxo, puztu da arroza, eta guain, betu. Ez da opeauta, oso ondo, ordunaldi hau egurra eman, eta beste 5 minutuan lehortuko da, eta bere puntxuan dakau. Gero gaztakin krematuko deu, eta bitarten hemen salteatuko deu, 3 gilarra. Baratzu jakin, eta baita ere txibi jakin. 3 gilarrakin hasiko naiz, eta gero honei gehitzeko feta bihar deu. Vale? Feta pusketetan, eta horri gehituko jau gero albaka pixka freskuare bai. Hola, zapore eharra emateko. Venga, hau esan duen bezala, topera. Hola egiten dut. Kuadraito bezala? Bai, laukitxotan, ezin jobe. Haure berotukoet, eta bagoaz martxan. Bueno, eta, hau da, Martin, zure ogibidea, ontaz bizizea guain? Oain dikan ez. Ja, hori da helburua, baina txiri-txiri, ez da? Hori da. Bizkanaka. Ez dakat pixarik, baina hor nago ja atope. Eta zein da zure ogibidea, zertan ibiltzezea, lanea zertan itezu? Ja dara matzat, 9 urte sus monitore bezala hemen Donostin. Ona, ze, nun ibiltzezea? Hope. Atope, eta bueno, hori esker, nire proiektuak ordaitzen ditut, eta denbora dakate horrako gozak egiteko. Ze, ona, eta zerrekin ibiltzezea, ze eskolakatan ibiltzezea monitore bezala? Kresalan. Kresalan bertan, bale. Oberena. Bai, no, ona.
Vale, geho pentsatzen dut egun libretan da surfea eta ere bai jungo zea. Bai. Burgosen olatu gutxi, ez da? Claro, Eh? claro, hori da arazoa hor, baina, bueno, etortzen nahi bueltan eta surfeatu dut ere bai. Nola ibiltze zea, zenbat aldiz egote zea hemen Donostin zenbat Burgosen, nola moldatze zea? Ba, adibidez, pasaren urtean, egon nintzen Burgosen iaia negu osoa, Bai? eta ba, negu honetan, ba, hemendik nago Donostitik, ze erakusketarekin hor atarian eta dena, ba, lan gehiegi, baina, bueno, Atea osto batzuk eta txikiture bai botatzeko. Vale. Osea, bai, gehiegi eta estresatu gabe bili biharria, ez da? hori da. Vale, ondo. Bueno, eta jendiak, zurekin nahi badu, elkartu, Burgosea jun, zurekin esperientzia hori bizi, nun topatuko izu, sare sozialetan edo... Bai. Nola jendia egiteu zurekin? Ba, bueno, dakan nire web horria, eta gero ba, Instagrame bai mugitzen naiz pixka bat, eta hor normalean jartzen dut, ba, ia dena, ba, hori, irtera hauek, kurtsoak, txarlak eta dena, ba, hortikan, jendea hortikan enteratzen da, así que... Eta nola izen hau, sare sozialetan, nola topatuko deu zure... Bai, da M_, una D, Martin Fotos. Vale, de Martin Foto. Hori Osea, da. M_de Martin Fotos. Hori da, Vale, Hor vale. nago. Hor alditugu ikusire bai zure argazkiak eta historiak. hori da. Eta Bai. areak nahi badeu jun, ba... Nola zan inglesez? Live Project. Proiektea, bertan jarri eta... Hori da. Ondo, Bai, ondo. Bikain, ba, ezinio, ikusi zu hemen da bukatzen nahi dala, Gata pixka botako jogonei, aurrena pixka dola batzu jai vuelta pare bat eman dio irugiarakin, eta guen, bai joa bertara, txibillare bai. Hone bai, neurra eman berdio, Eta hau, minutu eta erdin, listo dakau. Ingo deuna da. Azkar. Betu, bota osto gehiago albakana. Hola. Bai, gehiago. Bai, freskagarri Vale, goteko. vale. Botako jo, hor dauden dana gastatuko dugu. Venga, ba. Venga, eta hone izan dakua. Oain bi vuelta eman horrela, zu fuertian, eta platerara zenasi biharria. Ondo. Eta zeizea guantxe, esan dezu naturakin murgilduta zaudela, ze gustatzen zaizu, bakarrikan animaliak eta hola teatzia, o ez dakit naturak, surfeko agazkik bai gaur egun nahi modan daudela, egun sentiak, ez dakit anetik egiten dezu edo... Bai, baino batez ere animaleak, hegaztiak, orain basakatuarekin, eta mitxortzekin ja lan gehiagi nahiko, dakar, ezta? ja topenago. Ondo. Ez dut behar gauza gehiago, así que... Ze ekipo dakazu, adibidez, ze argazki makina, ze hola beste katxarro handi bat eukikoek, ez da, Bai, baina, bueno, a ber, gero kriston ekipoa, baina gero, a ber, urbiltzen dugu, osea, nahiko urbil geratzen dira argazkia, baina ez hainbeste, Osea, que, bai. Bueno, eta zein da puntu bat falta zaizuna hor harrapatzia, Ba, igual arranoak hor kopulatzen. Kopulatzen. Kontu hori ez dut harrapatu oraindik. Ja, ugaltzen hor momentu hori, ez da? Bai. Bueno, harrapatukoek, dana etortzeketa, bere momentu. Denborarekin. Denborarekin, ondo zio. Bueno, hemen txe, beitu, Earra indiu gaurkoan, Ze arrozai. Earra momentua. Bueno, bakizue, Gehiago ikasi nahi bazue, irrikitan egongoa, Martin, zue irakusteko, nun bizidan, nola bizidan, da zenba gauza iteituken, ez da? Ondo. Eta pixkatango bizimodua zer, bai hemen Donostin daun buruluak eta pixkat iesteko lasaitasunan bila jutea izarea edo zer, Bai, ondo etortzen zait eta bai. Denborak ator reflexionatzeko, pentsatzeko, nire bizitzan, nire zen nahi dez, zer ez den nahi. Eta bai, momentu interesgarriak ere bai, sortzen dira. Bai, bakarrik hor, bai. Lasai, naturan, ez da? Bai. Bueno, hemen behitu, Pixkaran egoteko jo. Haure, bai? Horrela, xe? Vale. Gazta pixkate, bai? Gainetikan, pixkaket jo. Hola, gatzan puntu emateko honekin. Vale? Eta bukatzeko esan deuna. Berezia, jarri berdio, nola ez? Martin, eskerrik asko, etortzeatik. Zuei. Jarraitu goxatzen, itxasuan, mendian, Hori da. animalitartian. Eta, guk hemen jarraituko jau, kosinatzen. Eskerrik asko zuei bai horregateatik. Eskerrik asko, placer bat izan da. Mi esker, berdin, Martin. Agur. Agur.